Gatozen sokari tira eta gaurko egunera Suedian jokatu berri den sokatirako munduko txapelketatik hainbat domina ekarri dituzte lesakara. Beti Gazte munduko sokatira talde onenetakoa da eta guk taldeko bikide hementxe izango ditugu. Biba Amaia Leiza eta biba Julen Palenzuela. Biba Beti Gazte. Kaixo bikote. Arratsaldeon. Eseri lasai. Ongi etorri Julen eta Amaia. Eseri lasai. Amaia eta Julen, ongi etorri Beti Gazte. Beno, aizue, Suedian izan zarete, aipatu bezala, domina pila bat ekarri dituzu, ez da Amaia zemat izan dira orokorrean? Gutxi beti ez dakit hogeita bi den, eta... Zentara Euskal talde guztiekin hogeita bi izan dira, guk ameka. Hogeita bi Euskal talde guztien artean, zuek erdia, amaika. Eta zuek amaika. Eta hor, txapelketak badauka antolaketa, guk ongi ulertu ezagun dena antolaketa berezi bat, ez da Julen, batetik klubak edo elkarteak zaudete, nola da, azaldu? Lehenbiziko bi egunetan, hortzeguna eta hortzila, iken da gu Beti Gazte bezala, talde klub modun aritzen gara, eta gero asteburuan larun bat eta igandeen selekzio bezala edo nazio bezala. Suediara joan aurretik Amaia, espero zenuten alako uza ekartzerik, hainbeste domina ekartzerik? Ez, nik uste dut ez, eta gainera presio pixkot bat zagon zean 5 urtin lan politaina zen, mino egia da izan dela, espero ez genuen zerbait ere, hainbertze burrek hartzia, itxera. Aizu, eta zer moduz da hemendik bertara, noski, hegazkin hartu behar da, hegazkinean joan behar da, ordu aldaketak eta abar daude, fisikoa da egin behar den esfortzua, kirolaria nola aurkezten da horrelako saio batera? Bueno, gu abitu ginen aste arte goizke irutan, iru zerbait, eta aia eta betu ginen atxaldin irutako, lautako. Eta gero, nekatzen gara, autobusak, avionak, eskalak, bertze avion bat, luze egiten da, gero pisatzen gara asteazken goizian, zara, eta jetu aste arte atxaldin deskansatu, saiatu deskansatzen alden neurrien, eta gero asteazken goizin pisatu, eta hortik antzina ja lasai. Eskula gainen jarri, eta puf. Horrekin lasaitu egiten da, ezta? Hor sartu behar da pixuan, eta gero ja, bueno... Hoi da, batxire bi parte. Lehenbizkoa ematen du ja bukatu duzula, minez gero heldu da azken lehiaketa osoa gibeltikan. Hori da. Amaia, hasiko gara selekzioen lehiarekin. 5 domina lortu ditu Euskal Herriak, oso okerrez baldin bagaude, eta ongi ulertu ezagun, kasu honetan bizat, Beti Gazte izan da Euskal selekzioaren bizkarrezurra nola bait? Bai, gauza da selekzio bezala joaten dela Euskal Herrien irauzten duen taldia. Orduan gure kasuna urte berexe izan du da txapel guztiak irauzi ditugulako, orduan Beti Gaztek ordezkatu zituen kategori gehienak, baten bat izan ezik. Dena den Euskal Selekzio horretan Beti Gazte bizkarrezurra, baina beste elkarteetako, beste klubetako kirolariak ere badira, ez da, Julen? Bai, adibidez mistoan, gurekin guk irabazien genula, munduko txapeldun izan ginen horretan, baziren bat Ibarrakoa eta bertzia Goierrikoa. Bertzi dena gurik itxeku ziren, Beti Gazteko, baina bi hartu genitxon kanpotik, pixko tindartu. Eta ongi moldatu zineten zuen artean? Bai. Ongi mulatzen gara, bai. Ba, ikusi egingo zaituztegu, Euskal Herriko selekzioarekin lortu zenuten garaipenetako bat ikusiko dugu urrengo bideoan, 580 kiloko kategoria mistoan urrea. Team from the Basque Country. Is there an answer from Monaghan? And the advantage on the side of Beti Gazte now. One caution for Beti Gazte. And also a caution for the Monaghan. World champion from the Basque Country, Beti Gazte. And second place, Monaghan. Congratulations. World champion of the Basque Country. Zeiz politiak oiek, Arrantz polita. Oiek ongi ulertzen dira hizkuntza guztietan, ez da? Bai. Eta gustora. Nolako tiraldia izan zen, Amaia? Gogorra izan zen tiraldia? Arrantzko gogorra. Bai, gainera ingenun empatia, eta orduan indiar izan genuen 3. tirada bat desempatia ikeko, aldaketa bat ingenun, gure alde, eta izan duzen arron luzia. Baina, azkenin txirrinak jozulikaina izan duzen, ospatu genuen ederki. Noren aurka izan zen hori? Hau zan genuen Holandan kontra. Holandaren aurka. Bai. Eta misto horretan nola jartzen zarete, nola nasten zarete kirolariak, posizioeta? Azkenin bakotxak du bere posizionia eta entrenamentutan tai baten gara jokatzen, eta hor joaten ikusten bat antzintxo, bertzia biel dago, eta
Zuek beti posizio berean tiratzen duzue? Ni nire kasun bai, beti atzin ibiltzen azkena eta ni beti. Zu azkena? zara. Bai. Zu zara sokak buelta ematen dion hori? Bai, hori. Bai, hori zara zu. Eta zu Amaia? Ni lehenbizkoa, kontrakoa, bai. Zu lehenbizikoa. Bai. Bi aintzina. muturrak etorri zarete hor, Hoi da, ezta? hoi da. Eta zerren arabera jartzen da batatzean edo aurrean? Berez, alturan arabera pixko bat, baina gero egia da teknikak ere laguntzen duela, zantzinen palanka iteko edo denak tiratzen dugu desberdin. Orduan bai, ni hobia naiz lehenbizkot ez biharren adibidez. Zu gauza. Bai. Eta denak sokaren alde batean, ala nahastuta joan daiteke, ala Ez, denak sokan alde igual. legezelea ala da, ala egin daiteke bi aldetara ere. Ez dakit nola, ez nola. Ez dut denak alde berdinak. Dena beharko alde igual imai. Kirol mistoan ari zarete, kasu hontan, emakumezkoak eta gizonezkoak elkarrekin lehiatzen zarete. Hortan sokatira, aitzindaria izan da? Ez dakit. Ez, nik uste badiren bai bertze kirol batzuk mistoan. Bai, egarren ez dut honik kontrolatzen. Egon direla, ezta? Bueno, kontua da zuentzat sekulako esperientzia izango da, ezta? Zuk adibidez aipatu diguzu Amaia zure lehenbizikoa... Ez, gauza da, aurreko urtean Australian egondu nintzen, orduan aurten izan da minio ni Txinan eta Irlandan ja egondu nahi. Aha. Bai. Bidaiatu duzu pixka bat, ezta? Bai. Bai, aitzaki horrekin... Zuk ere bai, Julen. Bai, aitzaki honekin atetzen gara bueltaka munduan barne biltzera. Selekzioen lehiatik taldeen lehiara pasatuko gara, taldeen arteko final mistoan ere beti gazte ateratzen gara. Beste poz bat, zuen taldeak ere. Unkitu egin zara, Julen? Bai. Bai, irudiak ikusi gabe zenituen. Ikusten jutu bideok bai, eta bainik ere mugitzen abarren entzer bat ere bai. Etzen duten espero? Hau irabazterik? Ez, nik benpin ez. Izan duzen gaina egitzko gorra eta gero talde kontran genitunak dire arront aplikatuk eta teknikoki aitzonak, orduan ez dakit. Luzetara joan ziren tirada guztik, orduan bukatu zelikan, ez denun espero ez. Eta mistoaz gain, beti gazteko emakumeek ere, beste bi domina irabazi zen dituzten, ezta? Amaia edo ez? Selekzio bezala? Bueno, izan ere, hainbeste gauza izan behar ditugu hemen kontuan. Talde bezala, bai, urre bat eta... Talde bezala, ezta? Hoi da. Urrea eta zilarra? Hoi da, lehenbizko eguna izan duzen urria irauzi genulikan, eta giharran hori bai ez genula espero. Tirada guztik irauzi genitun, eta guretzako izan duzen subidon. Ondo, hasi zineten, eh? Bai. Lehenbizko egunetik, ongi. Eta Julen, gizonezkoek urrezko 3 domina ekarri zen dituzten, hemen daukago apuntatuta 640 kilotan, 600 kilotan, eta 560 kilotan. Horrela da? Bai, hala da, bai. Guk aparte hartu denu mutiko 3 kategoritan, eta 3etan beti gazten izenin karrien urri etxera, bai. Wow. Eta lehen esan duzu, pisuarena oso garrantzitsua da, ezta? Eta hor, konpromiso handia ere, bai, ezta? Hor, bakoitzak zuen pisuak eta ongi neurtuta izango dituzu, eta baskularen momentu hori tentsioa izango da, ez? Bai. Azkenin lehenotik ere badakizun más o menos bakoitzak ze eman behar duen nola, eta solastu dago denen artien, eta batzek ezin bali madu bertzil laguntzen du pixko bat, eta hola, baina bueno. Pentsatzen dugu, bakoitzaren, txapleketa bakoitzaren hasieran pixatu beharko zarete, ala behin pixatuta nahikoa da. Mundialan kasun, pisatzen gara astizkenakin, lehenbizko egunin, eta gero ja pisu horrekin egiten dituzu tiraldi guztiak. Ados. Orduan, ongi, Euskadin adibidez, txapelketaro pisatzen gara, desberdina da. Izugarria aipatu duzuna, ez da? Bakoitzak badaki zenbat pixatu behar duen, ez da? Eta gero elkarri laguntzen edo aritzen zaretela, agian joan da, ni bat sobrante noa. Horrela Hola da, badakizkigu denan pixuk buruz. Eta joaten gara, venga, nik 0,5 usten dizut honetako. Hola. Gora edo bera, gainera, esan edo, ezin duzu ez bera jetxi ez gora igo. Hoi da. Gehien kantzaten da beti, mina. Bueno, baina merezi du, gero, bueltan izan zenuten omenaldia ikusita ez da, bueltan lesakara etorri zineten, festak ere baziren herrian, eta omenaldi polita ez da, nolakoa izan zen hori zuentzat, omenaldi hori jasotzea, Julen? Hitz polita, beti zerbait espero duzu igual, lehen urtin ere intziguten, irauzi genulikan. Lehen urtean ez altzen traktorean bueltaka ibili herrian zehar? Bai, ez da? Aurten asko ibili dira traktorean, bai. Ba, eta zerbait espero duzu lehen urteko ikusita, eta aurten gaina gehiago izan zen, gehiago hori, irabazi genuen gehiago, eta beti zerbait espero duzu,
polako ino, ezagitz polita. Herrian sokatira, zer dago? Aparraldian dago, Amaia? Ze esan duzuelen izan zituela urte batzuk ezain honak, baina orain berriz ere gora egin duela, Hori ezta? da, mundialetara ibaten hasi ginenetik tola, jendia hasi da implikatzen gehiago, eta egia da mundiala ikusten alduzu zuzenin, eta antzinkurtina kriston rebolo izan duzen herrien denak mobilakin, ostatu guztitan, telebistan jarriak, eta urtean ja izan du da, hori, gelditzen dizut herritik bi metro egin eta zorionak emateko. Osa, jendia dago arronkonten gurekin, eta... Eta zein da sekretua, Julen? Zergatik lesakan horrelako arrobia edo horrelako maila sokatiran? Ez dakit, ez, azkenin batxugu gogoan gaudenak taldi, batxugu urte bastante elkarrekin, elkar hartu dugu agitzongi, eta nik uste hori den, ez? Bloki egin behar da, denak 8 bat bezala behar du, denak movimenta talde igualera, hanka pauso ere bai beti hanka igualekin, eta azkenin 8 bat behar dute. Eta gu gure hartin bai neska, bai mutiko, bai mistu, dugu hartu agitzongi, eta nabaitzen da. Eta orain zer daukazu esku artean? Ze ari zarete, ze desafio edo txapelketa ari zarete prestatzen, Amaia? Guain etorriko da Nafarroko txapelketa. Baina hori jartzen dugu pixkolda saixigo eta berriak ere guztan ditugu sartzen, ze azkenin bihar dugu segida bat. Orduan, bueno, oraingoz deskanso pixko eta gero ja hartuko dugu. Bai, zen, Nafarroko txapelketa irabaziko duzu ez, da? Ikusiko da, azpenik daki. Mundukoa eta horrela irabazita ez, ba... Ikusiko da. Gero derbiak izaten dira Ba, zailenak, egia da, hori egia da. Hori egia da, bai. Hori ere horrela da. Bueno, bikote, lehenik eta behin zorionak, berriz ere, egindako lan guztiagatik, eskerrik asko bisitagatik. Orain dela ez hainbeste izan ziren zuen bitaldekide hemen, eta esan ziguten ikusiko dugu Suedian ea zer gertatzen den, etorri zarete domina pila batekin, ba ez dakit, Leisterragian berriz izuliko zarete beste auskalo zenbat dominarekin. Zeinek daki, ikusiko da. Egia da. Horrela den. Bueno, hau gustora hartuko zaituztegu Julen eta Amaia eskerrik asko benetan etortzeagatik, eta zorion du gure partez beti gazteko beste taldekide guzti horiek. Mila esker. Eta biba lesaka, biba beti gazte. Eskerrik asko.